Nik izena eman dut, orain dela gutxi euskara ikasten hasi nintzelarako eta oraindik hitz egitea gehiegi kostatzen zait. Mintzamenak eman dit erraztasuna, hitz egiteko orduan. Irakasleak gai zerrenda bat ematen digu eta gai horiei buruz eztabaida sortzen da. Hezkuntza bat ikasteko modu onena da beste pertsona batzuekin egotea eta hitz egitea. Kultura bat bizitzeko beraien hezkuntza ikasi behar dugu. Orduan etorri.